Tolosa! Eta gora Euskal Herria! Hasi da festa Tolosan urtero lez, ostegun bizereko txupinazoarekin. Gaurtik hasi eta azter arte, hauxe izango da irudia, musika, kolorea eta algara. Festa hasi da, Ibai, Tolosan, Festa hasi da, unuzko jainbeste itxaiten generaman eguna iritsi da, ordua iritsi ere, eta oain, ja, txaranga zigan saltoka aste besteik itzaigu gelditzen. Eta oain badakizu zer datorkizun, ze ez da zure lehendabiziko urtea alkate bezala, bigarrena baizik. Bai, baino inaute egita neo zer gerta liteke, eta egon behar dezuna da, gauza, eozein gauzei aurreiteko prest, ezta? Alkatea mozorrotu egiten da? Beste herritarrak bezalaxe? Lehen alkatea herritar bat da. Eta alkate izan aurretik mozorratzen zen, alkate dela mozorrotzen da, eta alkate izan ondoren mozorrotuko da. Eta ze mozorrozkazu presta. Bueno, hoi ezin da, esan. Hoi etxen dauketa bendikan, esatea daukatena da kolore bizi-bizikoa dela. Oandik ez eta amaitu, falta zaitualako detaileitxo bat. Hori ere oso tolosarra da, mozorroa azken momentuan amaitzea, ez? Bai, eta ez balin lortu nahi zenun hori, beste zerbait lortu, ama gurasoen etxeko azken kajoieko muturretik hartuta, jantzi eta listo, lotxa gutxi. Berdin bizitzen dira ilauteriak alkatetzatik? Ez, gauzadian bezala, ez. Eta alkatetzatik beste modu batea bizitzen da. Azkenen, errealitate berdina beste prisma batetik ikusten dugu, beste betaurreko batzukin. Zer dauka, Ibai, Tolosako ilauteriak hainbeste jende erakartzeko urtea eta urtea etorri? Hauxe, esan dut, jendean parte hartzea bia balkoian nola dauden, ez? Zelaz, josita, hau ez da udala jartzen duen zerbait, hau da herritarrak bere egiten duten festa bat, beraien festa bat, Tolosarren festa da, eta horrek egiten du berezi Tolosako inauteria.